Takita taka timi taka takita takita taka timi taka ta. Kaixo, gaur energiaren alde desberdin batzuk ezagutuko ditugu. Horretarako 3 pertsonen iritziak jaso ditugu. Adi egon! Takita taka timi taka takita takita taka timi taka ta. Ezazu, zu gazta zinenean nola erabiltzen zen energia? Presa bete egiten zen urerekin. Gero saltoa, ondoren handik kableekin postea jarri eta etxetara eramaten zuten. Konta iguzu mesedez. Energia egiteko turbina erabiltzen zen eta baserri bat erakarri eta gero baserri guztietara zabaltzen zuten. Aurrerapenik ikusten duzu? Bai, adelantu handia dago. Lehendik hona gauza asko aldatu dira, orain modernoa dago dena. Beste galderaren bat? Bai, zu? Nola lortzen duzu energia modu iraunkorrean? Zirkuituan intentsitate berdina dagoenean lortzen da, adibidez pilak eta bateriak kargatuta daudenean. Orain dela zenbat urte hasi zen plaka solarren erabilpena? Orain dela 8 urte hasi ziren gutxi gorabehera plaka solarren erabilpena. Azkenengo galdera? Zergatik da hobeagoa energia ekologikoa? Ingurumenari kalte gutxiago eragiten diolako. Zer egiten duzu energia hobesteko? Ontzigarbigailua beteta daudenean martxan jarri, kontsumo baxuko konbiak erabili. Orain energiari buruz gehiago dakizuenez, ingurumena hobeto zaintzeko hartu gogoan emandako aholku hauek. Agur!